Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Teilerri ezagutuko dugu. Teilerri, Nafarroa garaiko mendebaldeko udalerri bat da, Lizarrerian kokaturik dagoena. 20 kontzejuz osatua dago, eta guk haietako 4 bisitatuko ditugu. Lakar, Murugarren, Errezu eta Zabal. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroagiren furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Kaixo, Amaia. Kaixo, Zer moduz? ongi hemen, tailerrean. Bai, tailerrean, nola du izena tailerrak? Pues hemen gaude Baku Barrikupelen tailerrean, eta hemen normalan lan egiten du nire aitak, baino proiektua gaude biak lan egiten, Ados? eta hori. Eta konta idazu, proiektua zer da? Aigatu gara eta egur asko, baina, konta idazu. Bai, pues proiektua da materialak berrerabiltzeko proiektu bat, Bai? eta hasi gara gehien bat ardo kupelarekin, ze, bueno, aitak duen harremana ardo kupelarekin, eta generalean, pues, egurrarekin, Bai? baino ideia da, pues, beste material berriak sartzea, de hecho, ari gara sartzen ja plastikoa, eta beste zur eta egur desberdinak, baino generalean da materialak berrerabiltzea, osea, basurara joan behar ziren materialak erreskatatzea eta berrerabiltzea. Eta noiz jaio zen proiektu hori? Badaramagu biak batera urte eta erdi, más o menos, baino aita daramatzaia urte gehiago, igual 8 edo 10 esperimentuak egiten, eta ni bukatu nituen ikasketak, eta ja batera jarri ginen. Eta ikasi duzu proiektu diseinua, ez? Hori da. Ordukonek laguntzen du asko, ez? Claro. Berak animatu ninduen hori ikastera. Bai? Bai. Ikusten ditu marrazkiak hemen, zuk egindakoak edo baita? Bai, hauek aitarena dira, nirea daude goian baino, bai. Dena dela, Baku izena nondik dator? Baku da izen propioa, eta gero dauka abizena bezala, Barrikupel. Ados. Barrikupel dator, barrika eta kupelaren arteko nahasketa, eta azkenean Baku da horren txikitzea, ez? Barrikupel ez du inork esango, eta jarri genuen Baku. Baina Baku da Azerbaijaneko kapitala. Orduan, behar genuen zerbait luzeagoa izateko edo erabilgarria izateko, ez? Baku, eta egon naiz pixkat begiratzen webguneak. Eta proiektuaren filosofia nahiko argi geratzen da, ez? Erabili nahi ditugu proiektu materia zar, eta berrerabili, eta beste bizitza bat eman horri. Zeratik oso garrantzitsua da zuentzat hori? Betidanik ikusi dugulako botatzen direlak gauza superbaliagarriak. Bai. Orduan, guretzako hori da como asesinar a alguien. Orduan, hori behar dugu zerbait egin horrekin, eta berak egin du, nire aitak egin du beti, nik ere bai nire ikasketetan ikusi dut proiektuak egin daitezkela basuran dauden materialekin, eta azkenean, pixkat bion artean erabaki dugu hori profesionalizatzea, ez? Pixka bat aurrera eramatea, eta horrekin egitea filosofia bat, proiektu bat, eta azkenean bizitza bat, ez? Zuk uste, sare sozialek lagundu zutela hori zabaltzen, azken finen hemen gaude herri txiki batean, eta auskalo hiriko batek igual ez du ezagutuko proiektu hori. Orduan, zezen zuten Instagram edo webguneak lagundu zuten? Jendeak ezagutzera eta ikustera, ze ez bazara ona etortzen, edo ez bazara Iruñako geltokira joaten, ezin dituzu lanparak ikusi, ez? Bakarrik bi lekutan daude. Baino azkenean sare sozialak eta argazki on bat edo bideo on bat egiten du jendeak jakitea zer egiten duzun, ez? Eta pixka bat hori ezagutza, eta ere bai filosofiaren erakustea, hori da, zabalketa. Zuzara hemengoa? Bai.
bai. Eta egin zenun apustuak geratzeko hemen, lan egiteko hemen. Bai. Eta gainera orain proiektua, dauka, nahi duguna da, jendeari esatea, herri txiki batetatik diseinua ere bai egin daitekela. Ze ematen du diseinua bakarrik egin daitekela Bartzelonan eta Madrilen eta leku oso txik eta oso handietan, ez? Eta ez da egia, ze gaur ditugun baliabideekin egin dezakegu herri txiki batetik ere bai. Bai, eta ze produktu mota egite dituzue? Orain lanparekin gaude, gehien bat hemen lanpara daude, baino prestatuta gaude edozein produktu egitera, azkenean biok daukagu ezagutza hori, eta egin ditzazkegu, mailak, aulkiak, edo eskatzen duten edo zer gauza diseinatu dezakegu, ez? Baina orain pixka bat lanpara dira proiektua ezagutzera emateko eta jendea jakiteko zer egiteko gai garen, ez? Eta hau ere bai egin duzue. Claro, dekorazioa eta dekorazio integralak eta espazioen dekorazioa ere bai. Oso polita geratu da. Eskerrik asko. Eta prozesua nola egiten da eskuekin, literalki, konkretuki, nola egiten da produktu bat? Egiten dugu mix pixka bat, ez? Da artisautza da, baina ere bai diseinua dago eta ere bai teknologia, ez? Da artisautza pixka bat berria. Orduan, aitak ekartzen ditugu kupelak, kupelak laminatzen dira, egiten ditugu horrelako lamina txikiak, eta gero daude pieza hauek direla montatzeko. Horrelako 13 pieza desberdin daude, eta horrekin egiten dugu katalogo guztia. Hori ere bai, sartzen da ekodiseinuaren filosofiaren barruan, eta dena, ez? Orduan, hau adibidez eramaten dugu kontrol numeriko makina batera, eta hor sartzen da pixka bat ordenagailua, diseinua eta hori, baina adibidez kupela lantzea dena da eskuz, eta dena egiten du aita beti hemen, eta hori da pixka bat bere lana, ez? Hemen hori lantzea eta lanpara montatzea, eta... Bai. Egon ez behiratzen, badago bideo bat Instagramen jartzen duena matxe gabe ez dago matx bilketa, matx bilketari gabe ez dago kupela, eta kupelari gabe ez dago produktu finala, ez? Hori da. Orduan, harremana naturarekiko baita ere importantea da, ez? Claro, gu hori zuk esaten zuna, ez? Ez badalegoke matx bilketarik, guk ezin genuke hori atera, ez genuke kolore hau izango, azkenean proiektua ez litzateke zer izango, ez? Eta bai, eta gainera herrian zaude, naturaz inguratuta, eta horrekin kriston harremana daukagu, ez? Berak, aitari gustatzen zaio esatea, tailerran gauza bat etzaionean ateratzen, ateratzen dela kanpora, inspiratzen da pixka bat, eta bueltatzen da, eta ateratzen dira gauza, bai. Eta etorkizunari begira, ze proiektu duzu buruan kontatu albada? Pixka bat honekin jarraitu, baina pixka bat evoluzionatu ere bai, ez? Material gehiago bilatu, enpresekin hitz egin, eta azkenean lortzea enpresa solido bat, 100% material berrerabileak erabiltzen dituena, ez? Bere produktua sortzeko. Ze uste dugu luxuzko produktu hauek material berri batekin egitea, ez duela zentzurik, ez? Orduan egin badaitezke material berrerabilekin, hori da gure nahia edo lortu nahi duguna. Eta apustu hori arriskutsua da? Ez, arriskutsua ez. Badator eta Europatik eta ez dakit nonik jarriko dituzte legeak eta joango da aurrera, baina zaila da. Ze jendeak ez du txipa oraindik aldatu, eta ez da arriskutsua baizik, eta jendea atzetik ibili bazara, hau egiten badugu hobeto, eta... Orduan, aldaketa egin behar dugu hori, ez? Hori da, bai. Zongi. Manen dugu bueltatxo bat ikusiko dugu tailerra? Bai. Dantzak gauen gabezian, faltan somatzen ditut erromeriak, edo zein herriko jasetan goizeko zazpiak arte luzatzen den komeria. Edo zer emango nuke. Amaiak eta bere aitak egiten dituzte altzariak, birziklaturiko egurrezkoak. Zabal herri txiki bat da, oso txikia, baina haien artelanak esportatzen dituzte. Ziurrenik, gutxi barru, Aitor eta Naiaren sagardotegien aurkituko dugu baten bat. Sartuko gara Aldaiondo sagardotegira. Kaixo Naia,
Kaixo, Aitor. Kaixo. Zemuz. Ongi, hemen. Hemen goxo. Goxo, bai. Kanpoan piskatotza, ez? Bai, gustora egoten gara hemen barruan, neguan, bai. Bai, nun gaude bereziki? Lanaz aparte, Nun gaude? Bueno, Murugarrenen gaude, Lizarraldean, Deierri, aieran, eta hori. Herri txikia da, baina, bueno, ez dago ez taberna ez ezer, baina jarri genuen sagardotegia. Sagardotegia? Bai. Nola du izena? Aldaiondo sagardotegia. Pixka bat hemengo toponimia berreskuratu zartu genuen bidezka honen izena, eta jarri genion sagardotegiari hori. Eta noiz jaio zen sagardotegi hori? Orain egin ditugu 24 urte. 24 urte? Ni jaio aurretik. Zu baino lehenago jaio zen. Zekaro, zutara alaba eta zu aita. Bai. Zuk sortu zenuen. Bai, nik beste nire bazkidea edo hasi ginen biok, Nixak Etxeberria da Goizutarra. Eta biok hemen gebiltzan irakaskuntzan eta hola, baina, bueno, pixkat hola bageneukan txirrinta, gero guk nire aldetik ni alegiko naiz Gipuzkoarra eta nire aitak izan zuen bazuen sagardotegi txiki bat, eta gero txikitatik ere egin dugu sagardoa nire aitarekin. Eta hemen gebiltzala, ekarri genuen nabizi barrikatxo bat horretxean jarri genuen, baina gero ja irakaskuntza utzi eta sortu genuen bion artean, proiektu hau gainera lokal zarrau edo borda zarrau zarra zehon dena, eta guk hartu eta berritu eta baina oso goxoa da, orain txikia, berritze lanak ere baina goxoa. Eta goian bauka beste solairu bat, baitare jatetxe bezala edo jantoki bezala aprobetxatzen. Eta biak zote lanean hemen? Bai, bueno, ni tarteka. Orain bai, hau hasi da orain fiskal laguntzen, a ber, segida, ez? Ea hartzen duen familiako. Guia zartzen ari gara eta segida pixka bat, bai. Zuk gustoko duzu sagardoa? Bai, ni gustora etortzen naiz, ni eta nera izpa baita batzutan etortzen gara. Bai. Horren benetako familiako kontua. Bai. Eta bazkin aldetik ere, semea eta alaba ere, batzartzeka pasatzen dira baita ere, pixka bat, a ber. Nola da lan egitea familia artean, familia osoan hemen? Ondo. Baztan igual... Ez, bueno, ondo moldatzen gara. Hombre, horrako nagusiekin. Ez, ondo, oso giro hona daukagu lanean eta dena, eta tarteka igual jaleo asko baldin badago, igual tenso, ondo, dena. Lana da, beti, baina, bueno, guk. Nahiko ondogi pasatzen dugu hemen. Bai. Lana da, eta batez ere, gaude justo orain denboraldian, hasi berria. Bai, urtarrilan hasten da normalean, ez, denboraldia bai Gipuzko aldean edo Hernani aldean eta Astigarraga aldean. Gu hasten gara beti jabitura daukagu errege bezperan hasteko hemen, urtarrilean, eta egoten gara maiatza bukatu arte. Denboraldia egiten dugu baita ere, pixka bat hor pilatzen da jendea, sagardotegi datotzen den jendea. Eta gero atxeden hartzen dugu. Gero lasai. Bueno, gero ja udazkenean gero berriz hasten gara, uda jai egiten dugu, eta udazkenean hasten gara ja sagarra biltzera, eta ja sagardoa egiten, eta prozesu horrekin. Ez dakitzek nik beti entzun dut sagardotegia edo, dela oso Gipuzkoako kontu bat, ez oso Nafara, ez dakit Nafarrako nortasunean sart daiteken sagardotegia edo... Nik uste du, orain urte asko eratua zegoen sagardoa baita ere, batez ere Nafarri iparraldean eta hori ez, Euskal gune horietan eta baserritako kontua zen, eta gero ja ardoak hartu zion tokia baita ere sagardoari, Gipuzkoan ere, berdin. Baina, han nola mantendu zuten Hernani eta inguru horietan Astigarragan gehien bat hor mantendu zen, da gero hortik piztu zen berri zigoa sagardotegiena, ez? Sagardotegiak bezala irekitzen hastekoa, hola. Eta Nafarronen asko daude orain. Bai. Badaude Berueten, badaude Aldazen, Lekun Berrin, Lekarozen, hemen, Murugarrenen, eta bai. Falta da konkistatze orain Nafarroako hegoaldea. Hegoaldea, bai. Bueno, sagarrondoentzat agian ez da klima egokiena. Bai, badaude sagarrondoak hemen inguru hauetan, baina gehien bat maiko sagarrata egiten dute. Eta ja baridadeak sagardorako guk biltzen dugu dena Gipuzkoan. Ni alegikoa naiz inguru hartan, Altzo, Amezketa... Orduan badakizte egiten baita ere sagardoa, ezta? Bai, betidanik egin dugu sagardoa. Lehen hasieran hemen egiten genuen, nire aitaren prensa txiki batean, baina berez ez zen oso txikitxo geratu zen, eta
Orain egiten dugu bildu sagarra, esan dizut Gipuzku inguru horretan, joaten gara biltzera, gero uzten dugu sagarra Aldazko sagardotegian, Aldaz Lekunberri inguruan, han dago Martitxo sagardotegia, gure laguna da. Han egiten dugu guztioa, zukutzen duguan, eta gero betetzen ditugu kupelak, eta gero sagardoa egiten da ia bakarrik. Bai, pixka bat egon behar duzu gainean, ondo ongi fermentatzen duen da hori, baina bestela ez dauka sekretu handirik. Zuk ere nahi etxeko lan egiten? Txikitatik ikusi diot sagardoa egiten eta bueno, Bai. Eta gustora edaten duzu? Bai, edan gustolago. Nabaritu da, asko dakizula sagarrei buruz, ez? Sagar mota asko daude, ez? Bai, hemengo sagardoa egiteko mota asko erabiltzen dira. Bueno, orain hasi dira beste esperimentuak edo sagar baridatekin eta egiten, baina orokorrean lehengo baserriko tradiziotik eta pixka dator sagaztin bertan jartzen zuten baridade pila, ez? Gaziak, gezak, gozoak, pixka bat nasketa bat osoa da, eta pila klase horietatik egiten da sagardoa. Gehien bat hor begiratu behar duzu pixka sagardoaren kalitatea, sagarra bertakoa eta ona izatea, eta baridade asko eukitzea, edo proportzio ona, gezak, gaziak eta horietan gustoko proportzioa aurkitzea, ez? Guk horrela egiten dugu. Orain beste galdera bat. Herriko jaiak, noiz dira? Abuztu bukaeran. Abuztu bukaeran. Eta edaten da sagardoa? Espero bai. Hemen gu demoraldia hortan itxita daukagu, uda da, eta hemen itxita dago. Beti egin izan dugu festa bat sagardoa eta sardinekin eta hor, herriko jaietan. Gu jartzen dugu sagardoa, herria jartzen ditu sardinak eta egiten da festa bat, bai. Ze hona, sagardoa sardinak, non espero hori. Politia teatzen da, bai. Bueno, ez dakit, txotx bat egin dugu, probatuko dugu. Egin zuena, bai, txotx bat. Venga. Eramontziak. Izaraldeko sagardoa, venga. Eskerrik asko. Mazen. Mazen. Txotx. Ongi eran dugu bai, hemen sagardoa produktu izarra da. Eta txiletak ez bagaitu konbentzitzen, proba ditzakigu txiritingako hamburgesak. Goazen ezagutzera egoi. San Juanetatik hasita estropadetaraino, ez dakit nola altu naizen orain arte etxeraino lesakako belar. Kaixo egoi. Aupa, Jasmin. Zer moduz? Ondo. Hemen gustora, ez? Puta madre. Eguzkitan. Bai. Nongo dego, zure txokoan, esan dira zure txoko dela. Bai, hau txiritinga da. Txiritinga? Txiritinga. Zer da txiritinga? Gara gardotegi bat eta hamburgueseria bat. Zergatik izan hori? Txiritinga dia... Nik ez dizut lagunduko honekin, baina, bueno, duen, Los duendes de Riezu. Ados? Eta dia oso txikia, eta, bueno... Orduan, herriarekin konexio berezi bat edaten zu. Eta noiz jaio zen, batez ere? Txiritinga jaio zen 2009an sagardotegi bezala. Eta geho ja aldatu genuen 2017an hamburgueseria bezala. Bueno, hamburguesa, bokatak, plater kombinatuak eta... garagardoak. Eta garagardoak, noski. Dira artisauak? Batzuk bai, beste batzuk ez. Ni, bueno, ez dakit, nik nuen inoiz famatu hemen, baina esan didate hamburguesak hemen oso... Bueno, famatuak dire, edo hartu dute fama, ez? Hor dago. Neko potenteak dire eta onak dire. Bai, oso potenteak, bai. Zezu krebaki honakoak egitea? Bueno, ni arreba, bueno, guztiak. Zenbat zaudete hemen? Udan 10, geha, 9 10, eta lan egiten, eta guain hasiko geha martxoan, más o menos 5-6 pertsona. Osa, neguan itxita dago? Bai, neguan hain itxita. Martxoan hasten geha, eta urrian izten dugu. Eta zer da, aitzakia probesteko hemen duzuen terraza, erdi... Bai ez da? Hoi da. Eta nola bururatu zitzaizuen sortzea toki hori herri txiki batean, horrela herrian, erdian baita ere? Zakit, gura delako eta zerbait egin behar genuen, eta venga, ze egiten dugu. Jatetxe bat, venga, a tope. Nire gustatzen zaio jatea? A tope, venga, hoi da. Venga, konta jazu ze hamburguesa mota dituzue? Bueno, gure hamburguesak dira hiri hamburguesa, deia baita ere txal hamburguesa, oiazkeona,
Vegetarianoa baita ere, dugu bat, seitanekoa. Gure espezialena da txiriburgerra, dana hiri hamburguesana, gazta duna hemengoa, ronkalekoa, nafartarra. Bira. Eta letxuga eta hoi guzti. Eta zure gustukoena? Gustukoa gazta burger da. Eta jendeak eskatzen duena, normalean? Horiek dira, txiriburgerra, gazta burgerra, latin burgerra, eta mexikana. Bai. Eta garagardoak ere bai, ez? Garagardoak. 16 daukagu, bai. 16? Bai. Belgak, hemengoak, nafartarrak. Normalean ez dakit, niri oso ongi ditzen zaitu hori egitea, ze normalean Nikolako txokoak ikuste ditu hiri handietan edo ez dakit kapitaletan, ez? Eta hemen, erdian de Hierrin, olako txoko bat egoteko lasai. Leku idiliko bat, ez? Ibai daukagu baitare pantanoi. Bai. Eta herri txiki baten, nik uste ondo, ez? Egun biztale, oain eguan igual daukagare, berrogeita 10 pertsona, o 60, baina bueno. Errantziaten baita ere egiten direla kontzertuak edo ekitaldiak, probesten da tokia? Hau bai, baina lehen, oainez. Zeba? Ezakit, igual oainez da, baina egingo dugu, zerbait. Bai ez da? Bai, egin genuen kontzertu batzuk hor, de jazz, ere de metal, de hardcore, de todo un poco. Bai. Zaude talde batean? Bai. A ber, konta idaztu, nik ere bai jakin nahi dut. Bolbora taldean nago, bai. Bai? Bai. Eta dara gutxe atera duzu... Ez, oindikan ez. Ez, oindikan ez, por Dios. Orduan joko duzu hemen? Ez dakit, igual bai, igual ez, jo que se. Auskalo. Ja. Pues txoko oso ederra duzu, Benetan. Eskerrik asko. Urrengoan probatuko du zerbait. Udan, alba da, ezta? Igual udan jende asko etortzen da, Uda berri, orduan. Igual, hasten geha martxoan, etorri martxoan, igual eguraldi honekin, bai. Ondo. Perfecto, hitzez hitz. Ondo. Vale. Eskerrik asko. Zuri. Zera aurrera eta gora begiratuz, inor ez dago lengo... Udaberrian gaude, bai, eguzkiak gogor jotzen du. Baina hemen, urtero, ekainan, Lakar herrian ospakizun berezi samar bat antolatzen dute. Adi egon gure hurrengo bi karlistei, oso zaleak baitira. Kaixo Juan, kaixo Simon? Kaixo. Ondo? Ondo esan behar, bai. Zaituztet? Ontsa saldu geha, entzematen du 21 mendia gala, eta gu etortzen geha... Noiztik etortzen zaite? 1872 uste dut hemen. Bueno, igual... Kainaren behatzian. Hainbeste... Bai, amain izan dugu genuen kriston guda, bai, irabazen genuen, A ber, horrein ezaluko diazu zergatik zaudete horrela jantzia. Hola? Bai. Gure eguneoko... Bai, horrela, herritan. Claro, gu soldadu geha. Beti pres. Gudari karlistak. Eta nola dute izena gudari hauek? Ni garai batian... Hemengo gudan mendiri generala esaten zidaten. Mendiri generala. Zenbait tokitan inde bestia fumatu hori, Zumala Karregiz. Bai, orduan, azkenen doble gia. Zure modu izena? Godofredo. El Audaz. Eta horrein zerritan gaude? Lakar, uste dala? Lakar, bai. Zergatik zaudete hemen Lakarren horrela jantzia. Horrek izanen du azalpen bat, ez? Bakagulako guda, geho. Ekainan. Hoxe, laizter. Aikia, pegiatzen, ikertzen, kanpo batalla nolakua, eta ze... Orduan, Lakarren urtaro badago, ospakizun bat, maiatzan, ospatzen dena, guda gerra karlista? Bai, gure garaipena ospatzeko, claro, kriston garaipena ekaragarri, Baina, vamos, les dimos egurre, ekaragarri, Bai, nola ditzen da, hemen ondu zen batalla bat, ondu zen ekainan ez dakiz urtetan. Bai. Eta hemen egiten da ospakizun bat, antzerki bat, hori horren rekreazio bat. Nola antzerki? Benetako guda. Gertatu zen hemen, benetako guda. Antzerki ni hostias, me cago en darau. Baina antzerkia egiten da, pixat oroitzeko, ez? Bueno, bai, normal, claro. Da Juani emateko zerbait egiteko, bestela, jubilatuak bezala etxan txorotik. Bestela, bai, hoxe. Baina berez, ospakizun dentat zer egiten da, juerga bat, eta bai antzerkia, eta gero besta, eta gero ze, edo... Adehuello, nola juerga, adehuello.
bai. Borga guk, etortzen denak ikustea, ez? Bai, hoxe irabazin genulako eta hori espatzen du, bai. Zuetzete herrikoa? Baiarakoak. Bagoa Deierriko baiarakoak. Eta alere, etortzen zarete, eta mutatzen duzu antzerkia, eta jende etortzen da, ikustera? Hoi da, joan ikuste. Bueno, vivimos de rentas. Behin irabazi eta 200 urte antzerki egiten. Bai. Lortu genuen makina al tiempo hura, eta orduan, bi urtean behin, egiten du atzaka bota, eta berriz bizi, antolatu edo ospatu edo... Baina ez da, ofizioz zarete aktoreak? Ofizioz? Frustrau. A ver, kote ezo. Ez, aktoriak, de montre, gugudariak, hostie. Baina baita ere aktoriak piskat, ez? Bueno, antzerki bixe bada, beti, claro. Bai. Una gran historia merece adornarla. Eta hola egiten dugu, kriston garaipena lortu egin genuen, eta orduan egiten du adornatu apurtxo bagillo, eta loratu, eta bueno, kontatu. Eta orna bezala egiten duzun bezala, kriston historiak beti dela ostea. Berdina, baina publikoakin. Publiko gehiokin. Hemen maiatzen, eta jende asko tortzen da, edo zarete bakarrik zuek antzesten. Ez, hemen badago ejertzitoa, zaldi gehiago... Zaldiekin? Bai, zaldi mordo bat, ekartzitu ona. Eta etortzen da jendia, Samamez, futbol zelaia. Alderatuta, txikiak edatzen da Samamez, ikaragarri, jendez gainezka, lepo. Hor kanpaldegian igota, teiatuetan, bai, a tope. Eta ondoren zer? Ondoren, hemen da taberna batzuk edo? Ondoren, bueno... Ezin zinan zaldia montau berriz, Urte baten. Bai, claro, zaldiak, ezin montau. Zaretu ginean, etxea boltatzeko. Eta noiztik ospatzen da hori? Uste, lehenbiziko aldia, 2006an igual. 6. Hostia, igual bai. Hienek segitzen dut hortzen, eta ikusten, eta... Bai, ni beti pentsatzen dut, gu berdin-berdina dien dugu, igual detailen bat hola hobetu edo, hobetu ez dakit, baina zaetzen gabetzen, baina aldatu edo zozer, baina printzipioz, antzerkietan gertatzen da bezala, ez? Ze eguneo edo gauero ospatzen da, antzeslana berdina, baina jende ezberdina ikustea, baina batzuk uste errepikatze dutela. Bi urtean behin beti etortzen diela, ez dakit zergatik ez dira aspertzen. Eta gazteak ere betortzen dire? Gaztiak? Bai, hombre, zera gazteak zara? Bai. Banekin, mi esker. Zubait ere. Ni bai. Eta ni eskarmentu handiko, baina gaztea ere, eskarmentu handiko, ibili netzelako. Zara oso gaztea. Bai. Igual horrengo maiatzan, enteri beharko da. Maiatzan ez, ekainan. Ekainan? Ekainaren... Buelta, Hoxe. Ekainan bai, teriko eta ikusiko. Bale, haberra animatzen zaten. Bai. Bitartean nola, taberna nola engo geha. Hala, zeren taberna eta potekatzea da. Hoi da. Venga, ba. Erki. Venga, bai. Aio. Adenek galdetzen didate zer egin ote dezakete Su eman eta beti kasi Geruza zardenak txikituz Ta demoraren eskola ura goran moten du Zabal, Murugarren, Errezu eta Lakar herriak ezagutu ditugu gaurkoan. Baina Deierri zabalagoa da, dudari gabe. Urrengorako, zaldiz gurutzatu beharko dugu zonaldea, baina lehenago indarrak hartu beharko genituzke. Eta hori badakigu non egin. Urrengor arte Deierri! Zueman eta beti kasi Geruza zardenak txikituz Ta denboraren eskola ura goran mantendu